Kaixo, Olatz, Claribel eta Karmele gara, Zarauzko Montabiarteko ikasleak eta bideo honetan azalduko dizuegu nola egin azkazala gelarekin. Manikure egiteko behar den oinarrizko materiala. Eskuentzako desinfektatzailea. Lanpara. Kurbatura duen tip malgua. Tipa esartzeko kola. Remover. 3 faseetan erabilitako materiala, bonder, eskultur eta zeilan. Cleaner. Lima profesionala mehea eta sendoa. Lima lehuntzailea eta hauntzandako pintzela. Azkazalaren prestaketa. Kutikula atzeraka eraman. Klin eta zelulosa kusinarekin azazkala garbitu. Atzaren ertzaraino azkazala moztu. Tiparen ezarrera. Tip egokia aukeratu. Kola bereziarekin tipa itzatzi. Tipa dagokion luzera moztu eta azkazala limatu nahi dugun forma emanez. Azkazal naturala eta tiparen arteko lotura limatu, gardendu arte, azkazal naturala zauritu gabe. Pintzel bereziarekin limatu ondoren hautsa kendu. Gel teknika. Oinarrizko urratsa bukatu ondoren gelaren aplikazioarekin jarraituko dugu. Azkazalaren gainazal osoan, tiparen gainean ere, bonder kapa fin bat esartzen da. Lehenengo fasea, bonderra lanpara behean 2 minutuz gogortzen utzi. Gogorketa ondoren bonder kapa ez dugu lehortuko. Fotogogorketa produktu guztiak beharrezkoa daukatelako gainazalesea. Bigarren fasea, eskultur pasta azkazalaren gainazal osoan lehunki ez ezarri. Hau da, pintzelarekin batera tokak emango ditugu zer kurbatura eratuz. Eskultur pasta 2 minutuz gogortzen utzi. Gainazalean gelditzen den kapa ezea zelulosa kusinarekin lehortu. Azkazalaren gainazala limatzen da, gogoko dugun forma emanez. Prozesu honetan kontuan hartuko dugu zer kurbatura eta azkazalaren arkitektura. Azkeneko kapa ezarri baino lehen kontuan hartu behar da azkazalak hautsa eta koipea ez izatea. Zelulosa eta klinerra erabiliko ditugu larruan dagoen koipea garbitzeko. Hirugarren fasea, zeilan kapa kontu izan kotikularaino ez bait gara iritsiko. Zeilan kapa 2 minutuz gogortzen uzten da. Cleaner eta zelulosa kusinarekin dispertsio pelikula garbitu. Azkazalaren ertzak lima xearekin garbitu. Laburbildu hauek dira jarraitu beharreko pausu garrantzitsuenak. Materialaren prestaketa. Azazkalaren prestaketa. Tiparen ezarrera. Gelaren aplikazioa 3 fasetan. Lehenengo fasea itsasgarria. Bigarren fasea modelatze gela. 3. fasea seiatzeko laka.